Kaixo, Ari! Kaixo, Geni. Zelan gabe? Oso ondo. Bueno, Ederto bat hemen. haze lana eduki duguna elkarritzeko. Bai. Kostata, baina azkaran egin dugu. Ugaoa. Guau, mira baiez. Aupa, ugaoa. Eta eskolari bezala ezagutzen zaitugu nolatan eskolaritza mundua. Bueno, ni eskolan hasi nintzen, Ugauko futbol taldean egon nintzen 6 urtez, eta 17 urterekin edo gutxiko da bera, hasi nintzen hor eskolan, pizkate frogatzen, gustatu zitzaidan, eta hortik aurrera ja hasi nintzen txapelketetan parte hartzen, exhibizioetan ere bai, eta momentu hor jarraitzen dut. Zer eman dizu eskolak? Eman egin dit, eskola beste kirol bat bezala disiplina bat da, eta ematen dizuna da, entrenatzen ikasten duzu, eskolan mosten ikasten duzu, eta mundu horretan pizkate murgiltzen zara, eta ikasten duzu, nik eskola adibidez, familiatik ez da izan inorra eskolaria, eta nik mundu hori ez nuen ezagutzen. Ez ezaguna zen, ezagutu nuen, lagunak egin ditut, jende berria ezagutu, herri asko, Euskal Herriko herri asko ezagutu ditut, eta nik uste dut horre guztia eman didala. Esperientzia bat ez? Esperientzia eta kirol bat ezagutzea, kirolari gustuko izatea, eta, egia da, edo momentu onak eta momentu txarrak manizkiala, txapelketak irabazten dituzunean, pozik zaude, beste batzutan agian txapelketa bat denbora luzez egon zara prestatzen eta ez duzu irabazten, da horrek tristuda sentsazio bat ematen dizu, baina nik uste dut positibo izan dela. Baina txapelketak ere postasun handia emango dizu, Bai, txapela bat irabaztea ez da errez izaten, eta horrek postasuna ematen du, baina batez ere askotan izaten da, txapelketa bat bukatzen duzunan, igual azkenengo 4 hilabeteak egon zara txapelketa prestatzen, eta, ja azkenerako nahiko nekatuta bukatzen duzu. Eta, bukatzeak, azkenean, ematen dizuna da, deskantzatzeko denbora gehiago, eta agian, zure gauzetan berriro gustuko dituzun beste gauza batzutan ibiltzeko aukera. Zer dauka eskolak agian beste kirol batek ez duena? Nik uste dut eskola dela Euskal Herriko kulturaren parte, eta nik uste dut oso kirol zaila da ikasten, teknika handia behar izaten da, eta daukana da, nahiko kirol nik uste dut bitxia dela, ezta? Antzine duela urte asko, egurra eta aizkodarekin eta zerrarekin mozten zen, gaur egun ja motozerrarekin, baina gehien bat egian makina bereziak daude egurrak zuaitzak botatzeko, egurra mozteko, eta bitxikeria bat da, nik uste dut, ezta? Mundu hori nahiko bitxia da. Plazetan, pilota lekutan, egiko jaietan ikusten zaituztegu egurra mozten, baina kanpotik gauza bat bezala ikusten da, baina zer sentitzen da edo, zer eduki behar kontutan egurra mozteko garaian. Lehenik eta behin egurra normalean txapelketetan bentsat pagoa izaten da, txapelketako egurra, eta gero kontua izan behar da, egurra botatzerakoan, egurra ez da utzi behar eguzkitan, adibidez, lehortzeko arriskoa daukalako, eta gero egur klase asko daude, pago klase asko daude, eta segun eta nondik ekartzen duzun pagoa, batzutan gogorragoa edo bigunago izaten da,
Gero gehien bat nik uste dut kodapiloak eta izaten direla, no? Horiek ondo zaindu behar dira eta bueno, pues, nahiko lan da egurra prestatzea. Askotan denbora gehiago egoten gara egurra prestatzen, gero mozten baino. Gero, zenbait eta lehoago, gero eta gogoago, Hori da, eguzkiak ematen badio edo hego haizeak edo, bueno, zikatu egiten denean, egurra gogor gelditzen da, eta mozteko asko zailago izaten da, bai. Ekean entrenatzen duzu. Bai, gudasoen etxean solo aurrean badaukagu lekutxo bat hor egurrak eta usteko, eta entrenamentu leku bat daukagu hor eginda, eta bertan, aizkodan bitxan, bertan entrenatzen dut, etxean entrenatzen dut. Baina, hori da, baserri bat duzue gauetan, Hori da, bai. Baserri bat dugu, eta bueno, horrek aukera ematen du, ezta? Azkenean leku aproposa da, nik uste dut, ezta? Soloan eta lekua izan behar duzula egurrak usteko, aizkodan egiteko, nik uste leku atsegina da eta bertan entrenatzen dugu. Nola ikusi behar da aizkoa? Nola jaso behar dugu publikoak aizkoa? Bueno, nik uste dut aizkodak badu bere pisua, ez du pisu asko, eta nik uste dut dela ekitea, ezta? Teknika ondo ikastea, eta bueno, nik uste guztia dela teknika. Indarra ere behar izaten da, azkenan gero eta indar gehiago, gero eta golpe handiago ematen diozu, baina gehien bat nik uste dut dela kirol bat oso teknikoa. Ez dut galdetu lehen, baina nabaritzen duzue aldaketarik lekutik lekura, lekurenak ez dira berdinak izango ez. Ez, bueno, plaza asko daude, nik uste dut Euskal Herrian eta leku batzuetan afizio gehiago dago. Adibidez, nik uste dut, Gipuzkoan eta Nafarroan, Bizkaian eta Arabako leku batzuetan baino afizio nahiko handiago dagoela. Bueno, aizkodako duena da plaza hurbiltzen zadela eta jendearengan hurbiltzen zadela, ezta? Askotan agian herriko plazan, herriko jai batzuetan, herriko plazan egiten duzunean, horrek aukera ematen du, jendea bertan dago, eta jendea hurbildu egiten da ikustera. Aizkoa alde batera utzita, igual ez zenuen espero, baina galdetzen dugu pixkai, zer ikasi dugun zuke kasuan magisteritza ez? Bai, nik ikasi nuen, lehenengo ikasi nuen goi mailako ziklo bat, aurrezkuntzako goi mailako ziklo bat, hori zehan nuen ikasi nuen, Zulei Barren. Gero ikasi nuen magisteritza hemen Gasteizen, gorputz hezkuntza, eta gero hasi nintzen, magisteritza bukatuta, magisteritzako zerrendak itxita zeuden, eta gero hasi nintzen lanean Mugaon enpresa batean, Domiberian, bertan 5 urte egin dituen, eta, zerrentatik, hezkuntzako zerrentatik deitu zidaten, eta ondoren deituta gero lanean hasi nintzen, eta ondoren ikasi nauen heziketa berezia ere bai. Eta orain, adibidez, azkenengo hilabete hauetan Gasteizen egon naiz lanean, eta barrutia ikastetxean, eta oso ondo esan da, hezkuntza berezitik. Zergatik magisteritza eta ez ekonomia jakizia. Nik uste dut pizkat igual etxetik datorki dela, gudasoak irakasleak izan ditut biak, eta nik uste dut hortik, ezta, azkenean egian zerbait ikasten duzu, baina gero frogatu egin behar da, ez da berdina ikastea edo lan egitea. Eta egia esan da, lanean eraman dudan denbora hau bintzat oso guztu egon naiz, eta pozik dago, egia esateko. Galdera horrekoak irudia azkar. Bai. Zer musika entzuten duzu? Ni nahiko rock zalea naiz. Euskal taldea entzun izan ditut,
Zutagar, Txaiak, Napoia, horiekin pizkatea hasi naiz, egia da azken aldian agian pizkaten eta entzuten dudala, no? Ja talde horiek pizka bat gelditu dira agian alde batera. Eta, baina, bueno, ez naiz, nik egia esan da edozein musika entzuteko gai naiz. Eta zalduitasunak zebete ez zara eguga mozten eriko ez da klaseak ematen. Edo gustuko dut lagunekin ateratzea, parrandan ateratzea ere gustuko dut. Eta, pues bueno, gero bitxakur ditut bai etxean, eta haiekin mendira joatea, neskalagunekin egotea, pues bueno, familiaekin egotea ere bai. Denetarik pizka bat. Mundukutre eta ezagunetan zuk kezkak izango dituzu normala den bezala. Zentzuria zuk kezkak edo loak entzen izutek mamurik. Bueno, egia esan da, pues agian egunerokotasunak, ezta? Egunerokotasunan egin behar guzti horiek, ezta? Pues esnatu, gozaldu, lanera joan. Nik uste batez ere lanak ematen duela kezka gehien, ezta? Segun onak eta txarrak ditugu, baina pues, lanera joan margarenean, batez ere astelenetan, kosta egiten zait. Eta, bueno, nire bestela nik uste nahiko zoriontsu bizi naizela, ez ditut lan beste munduko kezka handirik. Eta, bueno, nahiko... Zoriontsua gara hortaz. Bueno, momentua daude, beti nahi zoriontsua ez pentsa, Baina, bueno, saiatzen zara, ez da, pues, bueno, pues, bizitzak kolpeak ematen ditu, baina, bueno, alik eta ondoen eramaten, eta gero pues, gauzak aldatzen, eta bestei laguntzen ere bai, eta, bueno, pues... Aldez, mila eskatatze hau oparitzea gati benetan. Bai, zu dire. Bilateko diegu agur bat gure ikusi lehen. Bai. Agur! Bueno, agur, ondo izan.